Arantzazu naturaren, kulturaren, artearen, ideien eta espirituaren arragoa da. Espazio aitzindaria izan da, ausarta eta berritzailea. Hemen, euskal sortzaileak elkartu ziren arte eta arkitektura proposamen aurrerakoiak egiteko. Hemen, 1978an, euskara batua irudikatu, landu eta proposatu egin zen. Iragan horrek etorkizuna elikatzen du. Orain, hemen, etorkizunari begira, Arantzazu Labek lankidetzarako, sorkuntzarako eta ideia berrientzako espazioa eskaintzen du. Orain, hemen, eraldaketarako proposamen eta lanabesak topatzen ditugu, berrikuntza soziala, gizartearen parte hartzea edo lankidetza publiko-pribatua. Arantzazuk aitzindaritzaren sena eta sorkuntzaren grina etengabe berritzen ditu. Eusko Jaurlaritzak Arantzazu Laben parte hartuko du. Erakunden eta gizartearen arteko auzolana bultzatzeko eta parte izateko. Honena opa diot Arantzazuko espirituari gaur eta bihar.